aurkezpen txiki bat egingo dut, hemen daude ezten enpresako langileak, izango dira udalekua, solas udalekua kudeatuko duten lantaldea, Soiarte, Inigo, Jazki eta Mikel. Eta gero hemen udaletik gatoz, euskara normalizazio, euskara zerbitzutik, David, ni Maialen eta Maia itzultzailea. Esan bezala, edozein galdera baduzue, informazio bileraren amaieran argituko ditugu. Eta eskerrik asko etortzeagatik. Mila esker Maialen, aurkezpena eta kokapenagatik. Esan bezala gu Soiarte, Inigo, Jazki eta Mikel gara, ezteneko langileak, eta aurtengo solas udalekuaren kudeaketa edo egingo dugu zuzendaritza lantalde bezala. Beraz, aipatu bezala Maialenek, solas udaleku irekia bada Irungo udalekua, baina ezten elkartea kudeatzen duen. Eta beraz, ezteneko metodologia eta ikuspegi pedagogikoaren baitan kudeatuko dugu. Beraz, zer da ezten elkartea? Ezten elkartea aisialdi hezitzaile euskaltzalean oinarritzen den elkartea da. Pertsonen garapena oinarri duten heziketa prozesuak euskaratik eta euskaraz diseinatzen eta garatzen ditugu. Eta gure helburua bada haurrak hezteaz gain hezitzaile eta familiak ere heztea. Heziketa ez formala eta hezkuntza normalizazioa beraz izango dira gure helburua. Gure metodologia printzipioetan edo oinarritzen dugu. Alde batetik, parte hartzailea edo izatea, nolabait pertsona ororen parte hartzearen bidez heziketa hori garatzea. Bestalde, garapen pertsonalean oinarritzen dugu. Hirugarrenik eta laugarrenarekin lotua bizipenetatik heztea eta teoria eta praktika nahastea, eta bosgarrena balioetan heztearena, ez? Azken finean ulertzen dugulako heziketa ez dela bakarrik eskolan hezkuntza formalean ematen, baizik eta aisialdian ere bai. Eta nolabait, helburua izanik gizartearen eraldaketa ere. Beraz, solas udaleku irekietan zehazki landuko ditugun helburuak edo helburu nagusiak izango dira euskararekiko aurren jarrera hobetzea, bai izan euskara arrotza egun daukatenak edo euskara haien egunerokoak dutenak, baina guztiek euskararekiko jarrera hori hobetzea. Bigarrenik, ingurua eta inguruna ezagutzea eta errespetatzea, ulertzen dugulako aisialdia badela esparrurik egokienetariko bat gure ingurunea ezagutzeko eta harekin hartu eman hori sustatzeko. Hirugarren printzipioa edo izango litzateke aurren arteko harreman osasuntsuak sustatzea, azken finean ez, komunitatearen ideia hortik abiatuta, bestekiko errespetuan eta elkarbizitzan oinarritzea. Eta laugarren printzipio bezala, udalekuak aurre parte hartzea sustatzeko tresna gisa erabiltzea, hau da, aurren garapen pertsonal eta sozial horren baitan, aurrera pausuak ematea, haiek protagonista izan. Hau izango litzateke aurtengo pixkat panorama. Udalekuan badakizuen bezala bi txanda daude, uztailekoa eta abuztukoa. Uztaileko txanda 3-30 izango da,
uztailak 25 jaieguna izanik, eta udalekuen ate irekiak uztailaren 2an izango dira. Honek esan nahi du, udalekuak 3an hasten direla, baina aurreko egunean aukera izango duzuela elkargunera etortzeko espazioa ezagutzera. Hortarako, esan bezala, uztailak 2, 10-etatik 12-tara izango dugu tartea. Eta hor pixkat remarkatu nahiko genuke ez dela zaintza edo zerbitzu bat, baizik eta da aurrek nahiko balute aukeran da bakarrik, aurrek nahiko balute espazioa ezagutzeko, baina ja udalekuak 3an hasiko lirateke. Eta guztuko txandan berdin, 4tik 29ra izango dira udalekuak, abuztuak 15 jaieguna izanik, eta 4an hasten diren arren, aurreko egunean, kasu honetan 1ean, 4 astelena da eta 1 ostirala, ate irekien edo eguna izango litzateke. Beraz, aurren ordutegia izango da 9-etatik ordu 1-etara, uztailean 3tik 30ra eta abuztuan 4tik 29. Eta adintartea dakizuen bezala aurre hezkuntzako 4 eta 5 urtetako gelakoak, eta gero lehen hezkuntzako lehenengo zikloa eta lehen hezkuntzako bigarren zikloa. Bale, entzuten da ez? Bale, hauek izango dira uztaileko elkarguneak. Lehen urteko berdina dira, baina aldaketa batzuk egon dira. Tokian IHH mantentzen da, bai? Azukaitz kalean dagoena. Aurten Dunboa bakarrik izango da HH, eraikin txikia, bai? Ramon Iribarren kalekoa, LH ez dago. Gero, LH eta jarraitzen du berdin, Araba kalea 54, Beraskoenea, Lekanea, Txingudi, eta gero ere lehen urtekoakin alderatuz, aurten da Eguzkitza izango da bigarren hezkuntzako Eguzkitza, hau da, Berio kalean dagoena. Lehen ez dakit ilugua zaten, baina lehen Santa Elena izena zuena, orain da hau eraikin hau da. Bai, barkatu, aurrera posible ez dute? Hor jartzezun Dunboa, HH, bai? Gero, LH-etan autobusak hartuko ditu martxoak 8 kalean, LH-ko eraikinaren parean, bai? Ez HH-koaren parean, ez dagolako autobusaren ditzeko lekurik. Eta abuztuan bakarrik egongo da elkargune bakarra izango dela Lekainean. Antolaketa izango da aire librean ibili eta ekintza kanpoan egitea lehenetsiko da. Gero, talde bakoitzari esleituko zaio kolore bat, aurra hori jumarko da kolore horrekin, ze beraien hezitzaileak ere kolore berdinak emango du jakiteko non dauden. Eta taldeak udaleku osoan zehar mantendu egingo dira, hezitzaile berdinarekin egongo dira denbora guztian. Hau da gutxi gora bera egingo dena egunean zehar, 9:00 izango da harrera, lehenengo egingo da esnatze jolas bat, eta gero ja sartuko dira udalekuko dinamiketan, interesgunean sartuko dira. Gero 11:00 11:00-takoa, gero jarraituko dute berriro ere interesgunea lantzen, eta bukaeran egingo dute sentimenduen txokoa izango dela jakiteko ea zen moduz pasadeten eguna, zerbait gertatu den, denak hitz egiteko. Eta gero ja ordu batetan, amorra. Txangoen aurre ikuspena. Hau, bat...
Ez izatea argazkirik honi, ze gero aldaketak daude. Duan, hau da aurre ikuspen bat, baina meseiz izatea argazkirik, ze ez izango hemen jartzen duen bezala, saiatu gea horrela izaten, adibidez, asteartetan aurrezkuntzak aurrak joaten txangoetara, baina hainbat lekutan okupatuak zeuden beste udalekua asko parte hartze dutelako, eta agian ez da izango asteartetan, baina da aurre ikuspena. Barkatu. Hori da, Maialenek esan duena, bai? Aurre ikusten bada, suposatzen da edo, gutxi gorabehera HH-koek egin dutela asteartetan, irteerak, lehen hezkuntzakoak lehenengo zikloa asteazkenetan, eta lehen hezkuntzako bigarren zikloak ostegunetan. Baina Maialenek esan duen bezala, aldatu daiteke, jai egunaren arabera, eguraldiaren arabera ere bai, orduan moldaketak egon daitezkela. Aurre ikuspen bada besterik ez. Hauek izango dira dituzten txangoak. Hola, pixkat askar zengo izkizuet. HH-koek izango dute, hau danak, ziklo bakoitzak izango du irteera luze bat eta 2 motz. HH-koek luzea izango dute txingudiko igerilekuetara. Luzeak izaten dira 9-tatik ordu 2:30 arte, hori HH-koek. Eta 2 motz, bat izango da Izar Parkera, eta bestea Kristina Enea Parkera ekintza bat egingo dute. Kasu honetan Kaitxarin bidaiaria izango da ekintza. LH bateko kasuan, irteera luzea hemen bai da 9-tatik 5:00-etara. Eta hor izango da pagoetara joango dira. Eta ekintza izango da Erle Galduaren bila. Eta egun erdiko irteerak bat izango da Hondarribiko hondartza, hor dira 9-tatik ordu batak arte, eta bestea Eureka Zientzia Museoa eta ekintza izango da Animalia izena duena. Eta LH-bikoek irteera luzea izango da Peruarrira joango dira, hauek ere 9-tatik 5:00 arte, eta ekintza motxak izango da eskalada egingo dutela, eta bestea Hondarribiko hondartza, eta hemen bai izango dute ekintza eta egingo dute kaiak. Hori zen Uztailekoa, hau abuztukoa, ia antzekoa da, pare bat gauza aldatu ditugu, baina HH-koek irteera luzea izango dute txingudiko igerilekuak ere bai, motza Izar Park eta Kristina Enea Parkeak eta ekintza Kaitxarin bidaiaria, hau berdina mantentzen da. LH batekoek irteera luzea izango dute Albaolara, bisita gidatua izango dute eta gero tailer bat ere egingo dute. Eta ekintza motxa izango da Hondarribiko hondartza bat, eta bestea Arditurrira joango dira bisita ere bai egitera. Eta LH-bikoek irteera luzea daukate pagoetara eta egingo dute Erle Galduaren ekintza, eta 2 motx, Kristina Enea Parkea eta ekintza bat, biodibertsitatearen ginkana, eta bestea Hondarribiko hondartza hemen ere ekintzarekin kaiak egingo dutela. Eta hau izango da, larrietako protokoloa nola jarraituko dugun edo nola kudeatuko dugun. Arina denean, hezitzaileak aurra momentuan hartatuko du eta koordinatzaileari abisatuko zaio. Gero hauek, bukaeran, bukatzen denean eguna, familiei izango zaie, arina da, ez dago arazorik. Larria denean, hezitzaileak koordinatzaileari abisatuko dio bai, eta koordinatzaileak orduan bai familiari. Medikura eraman behar den edo ez, jakiteko. Familiak erabakiko du hori. Eta oso larria denean, hezitzaileak bat bira deituko da,
Hezitzaileak ere koordinatzaileari abisatuko dio, eta koordinatzaileak familiari jakiteko zer gertatu den. Bueno, udalak aseguru bat kontratatua dauka, edozein istripu min edo gaixotasun gertatzen dela udalekoan zehar aurren batekin. Orduan, kudeatzen ari gara eta jakingo dugu aseguraren izena eta kontaktua datorren astean. Orduan, igotzen dugunean web horrira beteta egongo da diapositiba hau. Bueno, eta amaitzeko aurrek egunero motxilan zer eraman behar duten komentatuko dizuegu eta hainbat ohar helaraziko dizkizuegu baita. Egunero motxilan haur bakoitzak bere hamaiketakoa eraman behar du eta mesedez itxarkeriak eta fruitu lehorrak ez ekarri. Haur bakoitzak era berean bere kantinplora edo ur botila ekarri behar du eta ezin dira joskaioak ekarri. Vale? Zenbait egunetan gainera material berezia eskatuko da, agian material reziklatua edo delakoa eskularaketa egiteko, eta horretarako udalaren bitartez SMS-ak jasoko dituzue, beraz eskatzen dizuegu mesedez adi egotea. Eta eguzkitiko abesteko krema ekartzea ere eskatzen dizuegu, hor bakoitzak bere krema, kasu honetan alergien kontuen datik. Vale. Oharrak. Mesedez esatu elkarguneetan, vale? Eta iazki komentatu duen bezala, eskuatze zuzeneko egunean eskertzen dugu ez dara esartzea, aurren bisitara dikoazenean, ez zaiak ezagutzera, espazio ezagutzera, bertan kanpoan itxoin eta gero ja aurra ateratzen denean, berriro toki berdinean egongo zarete bezain, aurrak euskaraz hitz egitera motibatu, eta mesedez aurrei arropa eta oinetako egokiak eta erosoak eguraldiaren arabera jantzi, sarrera eta irteretako ordutegiak errespetatu, puntualtasuna garrantzitsua da eta eskatzen dizuegu mesedez puntualak izatea, sartzeko baita irteteko ere. Eta, lehen komentatu dudan bezala, oharrak eta jakina azkenak, irungo udalak, e-mail eta SMS bidez bidaliko ditu. Norbaitek ez baditu jasotzen, mesedez alik eta azkarren abisatu hezitzaileari, eta gero hezitzaileak helaraziko digu guri. Eta okerrez bali manago, aurra matrikulatu duen pertsonak jasoko ditu e-mail eta SMS horiek. Kontuan izateko. Irtera egunetan, autobusak ez du inorritxan ongo. Egun horretan, berandu iritsiz gero, aurra ezingo da elkargunean gelditu, bere taldea ez dagoelako bertan, irterara joan delako taldea. Eta HBH-ko aurrei gomendatzen diegu aldatzeko arropa, motxila bat aldatzeko arroparekin ikastetxean bertan uzteko. Diligentzia horriak. Diligentzia horriak baimendutako zerrendan agertzen diren pertsonik, soilik utziko zaila aurra jasotzen, soilik jaso ditzazkete pertsona horiek, zerrendan agertzen direnak, Bestetik, udalekua behin hasi denean norbait gehiago, pertsonaren bat gehiago gehitu nahi baldin bada zerrenda horretara, aurra matrikulatu duen pertsonak
mezu bat, email bat bidali beharko du solasjolas@irun.org posta elektronikora, bai, edo diligentzia horria bete beharko du, bai, gogoratu beti ere, aurra matrikulatu duen pertsona, bale? Horretarako bilera bukatzen dugunean, banatuko ditugu hortxe ditugu prest diligentzia horri batzuk, bale? Eta norbait gehiago jasotze zerrenda horretan norbait gehiago gehitu nahi bali baduzue, aukera izango duzue gero bukaeran diligentzia horri bat betetzeko beti ere aurra matrikulatu duen pertsona bali mazarete, bale? Egunero bakoitzari dagokion ordu eta elkartze puntuan jasoko dira aurrak, bai, gogoratu, bale, sartzeko 9:00 eta gero irteerak ordu batetan, bai. Baina lehenago jaso nahi edo behar bada, medikuarenera joan behar duzue edo dena delakoa, bale, aldez aurretik hezitzaileari abisatu beharko zaio, eta diligentzia horria beteta entregatu beharko da, bai, bale, aurra matrikulatu duen pertsonak, bai, bete eta sinatu beharko du horri aldez aurretik. Norbait ez bada gogoratzen uztailean edo gaur ze pertsona idatzi zituen jasotze zerrendan, egoitza elektronikora sartzen bali bazarete ikusten dezute bere garaian inskripzioan, izen ematean ze pertsona jarri zenituzten. Bai? Orduan, ez dute berriro bete behar guztiekin. Saiatu begiratzen egoitza elektroniko bidez eta norbait ahaztu baduzue jarri. Bai? Eta jarraian ikusiko dugu diligentzia horri baten eredua, bale? Hor, beko partean eskubialdean, hortxe, bai? Baduzue pertsona, aurra matrikulatu den pertsona, bete behar duena, bai? Izena abizenak, bi abizenak mesedez, nan zenbakia, bale, letrarekin, eta sinadura, bale? Ez du bakarri balio sinadura, izena abizenak argi eta garbi idatzita agertu behar dira, bale? Eta nan zenbakia eta letra, bai? Eta hori, hezitzaileari entregatu mesedez. Kontuan hartu beharreko beste ohartxo batzuk. Pixkat errepaso modura bukatzeko. Gogoratu euskararen erabilera sustatzea dela udalekuaren barkako helburu nagusia. Bai? Baimendutako zerrendan agertzen diren pertsonei soilik utziko zaiela aurra jasotzen. Bale, egoitza elektronikoan ikusteko aukera duzu ez duen mazarete gogoratzen maiareniko sondo esan duen bezala. Bai? Kaiak jardueran parte hartzeko edota uretara sartzeko, hondartzan, igerilekuan, dena delakoan, derrigorrezkoa da aurra igeri egiten jakitea. Gutxienez, flotatzea eskatzen da. Bale, flotatzea jakitea. Bai? Sartu ahal izateko. Ordutegiak errespetatu, gogoratu, 9:00 sarrera, ordu batetan irteera, irteera luzen, txango luzen kasuetan ordu biterditan HH-koak eta bostetan LH bat eta LH bikoak, egun horietan txango luzeetan gogoratu bazkaria eraman behar dutela, maiketakoaz aparte, bazkaria ere, bai? Eta ohar guztiak e-mailez edo SMS-ez bidaliko dituela udalak, eta adiegon beraz, mesedez, eta matrikulatu duen pertsonak jasuko dituela ohar horiek, bale? Abarra matrikulatu duen pertsonak. Eta nien, saiatzen komentatu duen bezala, ekintzak kanpoan egitea lehenetxiko da, bale? Orduan, horregatik oso garrantzitsua da eguzkitik babesteko krema, bale? Ura ere,
txanoa ere, bai, eta oinetako erosoak eramatea, bale? Kremarena garrantzitsua bakoitzak berea, bai, alergia kontuegatik, ezin dugu beste krema bat eman aurrari, bale? Izan behar du beria etxetik ekarretakoa, bale? Bueno, eta edozein zalantza edo galdera baduzue, bueno, komentatu dezakegu, baina bestela euskara zerbitzua, bai, duzue, e-maila solasjolas@irun.org elbidea, eta telefono zenbakia 943 42 42 80.